Ana Malagonek ez dakit zertaz ari zaren ipuin liburua kaleratu du. Idazleak aurreko liburuen ildotik segitzen du lan berri honetan, oskoletik ateratzeko saiakera bat izan dela dio. Ipuin liburua da pixka bat, oskoletik ateratzeko saiakera bat, hartzeko hor kanpoan dauden gaiak, nire norabako galbaetik pasa eta gero berriro bueltatzeko, ez? Eta jorratzen diren gaiak denetatik daude, jarri izan daitezke hori, istorio pertsonalak, istorio kolektibak ere badaude, gai sozialak eta harremanak, ez? Eta harremanek bai familikoak, bai bikotekoak, bai bestelakoak ere ematu duten, ez? Gai kopuru horri heldu nahi izan diot. Nire horreko lanak irakurri ditun jendeak, meritu handia izatez aparte, ez du, aldaketa nagusirik edo hildo jakin batetik jarraitzen duen lanak, batez ere azkeneko liburuekiko, bai formatuan, bai nik uste gai eta tonuan, eta jarraipen badat, kontatzen ditudan historiak, badaukate halako hots jakin bat, eta horri heldu diot. 4 urteko prozesua izan da, ipuin hauek idaztea. Ni badaukatalako datu base bat, non juten naiz gaiak eta oharrak eta referentziak eta iturriak sartzen, eta hiei tiraka egin diet, inolako asmo bateratzailerik gabe, hasiera batean behintzat, bateraketak gero igual datoz, ez? Irakurtzen dituzunean eta ordenean jarri behar dituzunean eta hola. Baina hasiera batean ez zegoen ezer, ez? Berez lotu behar zitunik ipuin hauek. Eta gehiago izan da, eta batez ere azkeneko urtean, baina nire bizitza nahiko lakoa da, oskol batetik ateratzeko ahalegina, ez? Eta netzako idaztean neurri handi batean hori da, ez? Oskol batetik ateratzea, entzutea, ikustea, ulertzen saiatzea zer gertatzen den hor inguruan, edo hor inguruan ez dena, edo urrutiago egon daitezken gauzetan. Eta hori da pixka bat egin nahi izaten dudana, ez? Ez duke esango introspekzio ariketa bat egiten dudanik, gehiago da norbaitek frisbee bat botako balizu bezala, ez? Eta zuk hartzen duzu frisbea, nire ganorabako galbaetik pasatzen dut, eta gero frisbea berriro bueltatzen dut, ez? Kanporaka. Badaude hiru berrikuntza, eta horietako bat kolektiboarena dela, ez? Inpuin gehienak pertsonala dira, ez nahi oso pertsonai protagonista jakin eta definitua dituzte, baina badaude hiru batez ere bi, hirugarrena izango ditzateke hiru ahotsetara kontatzen den ipuin batez, hiru seme-alabena, aita zaien hiru seme-alabena, baina badaude beste bi ipuin koralagoa dienak non protagonista talde bat dan.